hemen gaude, sentituaz, ohartuaz, pasiatzen, guztua, zagita izian abaitzen dena hor, zoragarria, buru, gaztainak, zuaitzak, natura. Guk behar dugu hau. Energia izakiak, izaki haragitan daude. Naturan ibiltzen ganin, gure energia izakia kargatu jena. Eta guri pasatzen dugu energia hori. Horregatik ze ongi sentitzen azen, ez? Naturan ibiltzen azen, ze guztua. Zentzuak ernea duten di hemen. Eta hemen di pixka pasiatuzkeo, dena da errezagoa. Proposamena uan eta hemen eotia da, orain eta hemen. Nola? Ikusten naizan horri begira, ohartuta, edo sentituta, ikusten aizan horrekiko nola sentitzen zan, entzun da, usaituta, tastatuta, bost zentzuak erabilita. Azken ingu antena bezala ga. Eta bost zentzuak erabilien itzazke, orain atortzeko, nola baita azteko, ongi da. Maravilla.